Kaixo, orain begiratuko dugu ariketa ebatzia bost, 167. orrialdean. Oraintxe bertan ikusi dugu ariketa hori nun geneukan ari bat lebitatzen, hau da altuera batean lurretik edo maitik, desan dezagun, eta ariketa honetan proposatzen digutena gauza bera da. Orduan, ematen digute ari bat, esaten digute lur zoruarekiko paraleloa dela, imaginatu hemen dagoela, bai? Eta ariarekiko, ari honekiko zuta den eremu magnetiko bat daukagula. Orduan, imaginatu daukaguna dela hau. Vale? Orduan, hau litzateke intentsitatea eta hau eremua. Intentsitatea areaka baldin badoa L vektorea ere hau litzateke eta orduan, eroale honen gaineko indarra litzateke L bider V. Litzateke goruntz. Eta da, goruntz izan da, da, elako vektore bat izan da, bai, urdina, posible litzateke ariaren pisuari eustea. Bai? Horrela, posible litzateke orekatuta mantentzea. Bai? Hemen daukagu indar magnetikoa, urdina argia, eta honen pisua, ariaren pisua, beraka egingo luke, eta bi indar hauek batuta zero vektorea genuke. Bale? Edatuak eta beste guztia daukazue horre ebazpenean, eta nik uste nahiko argitela. Bale? Pues hori da dana, beste bat arte.